Gizarteratze goi mailako zikloa baliagarri izan da guretzako unibertsitaterako, ze azkenean etorri gera oinarri teoriko eta praktiko batekin. Bueno, eta kanpoan ditugun ekintzak edo irteerak eta baliogarriak izan dian, bai, azkenean errealitate batela murgildu diguterako eta errealitatea ezagutu dugulako. Eta modulua orokorrian guretzako baliogarria izan da, batez ere pertsona moduan hezteko eta kontzientzia sozial bat hartzeko. Bueno, nik adibidez, hirurok ibilbide igual hain dugu, baina nik indeten ibilbidea izan da batxillergoa, gero selektibitatea inon, eta gero sartu nintzen hemen gizarteratzen, eta bain Donostin nago gizarte hezkuntza egiten karrera bat. Nire kasua batxillerra bukatu, selektibitatea hain, saiatu unibertsitatera sartzen, baina nintzen sartu, orduan etorri nintzen ona, inaban gizarteratzekoa, eta ontsen nago gizarte hezkuntza ikasten, Donostin. Eta, nire bai indote ibilbide bera, batxi artistikoa, baina, gure neban arteko gradu gain, baina ona etorri nintzen, eta ontsa gizarte hezkuntza, nau. Eta, gizarteratzetik gizarte hezkuntzara joan izanak lagundu dozku, ja unibertsitatean garenean base bat eukitzen gure arlo hontan, más o menos. Eta... Hori, notau dugu jakintza bat badaukeula, eta aparte, hainbat asignatura konbalidauta dauzkegu, ez dauzkau errepikau beharra, orduan, berrak ematen dizu pixkat erreztasun hori, eta hori, pixkat base bat badaukeula, eta jakintza bat badaukeula, ja. Eta azkenean unibertsitatean be gauzia da, guk ikusin dugu ezberdintasuna izen da, igual autonomoak garela. Ikasketa prozesua izan zen DBH bukatu eta gero erdi mailako ziklo bat egin deban, komerziokua. Gero, ikusi neban eskatan asko gustatzen eta gizarteratzera punta nintzen. Eta gizarteratzean ikusi neban hau gustatzen zitzaidala edo, bukatu neban selektibitatea itzen eta gizarte hezkuntzan nabila itzen Donostia. Nire ibilbide berdina izan da, baina nik nagoen arreta, hasieran, eta hori, azkenien egin dugu ibilbide desberdin leku berdinera iristeko, azkenien unibertsitatera bai heldu gara, eta hori, azkenian bi urte gehiago egin dugu batxillergoa egin dagoena, baina mainak dakogu zertifikauak bai lana itxeko. Hori, ibilbide guztia dela.